Milaka herritarrek parte hartu zuten larun batean Euskal Herriaren eta Kataluniaren burujabetzaren alde gure eskuk eta Kataluniako eragileek antolatutako egitasmoan. Argi lerro izugarria piztu dute Gipuzkoatik hasita Gironaraino, Pirinioetako 3 gailurretik gora argiztatuta. Mobilizazioa ikusgarri horrekin nazioarteko komunitatearen arreta bereganatu nahi izan dute antolatzaileek herrien autodeterminazio eskubidea aldarrikatzeko. Mobilizazio erraldoi horren antolatzaileek argi utzi dute ekintza lorpen izugarria izan den arren aurrera jarraitu beharko dutela helburu komunak lortu arte. Amalur Alvarez, gure eskuko bozeramailea. Ekintza ikusgarri honek, Pirinioetako bide eder honek, ederki erakusten du zein handia den herrien arteko lankidetzak eraikitzeko duen gaitasun hori. Euskal Herriko eta Kataluniako indarrak bilduta, Pirinio osoa argiztatzeko gai izan gara gaur. Eta elkarlanean eta indarrak batzen jarraitzen badugu gure helburuetan aurrera egiteko gai izango gara. Aurrera begira, ekimen bateratu berrien aldeko apustua egiten dugu guk, ez bakarriko Euskal Herriaren eta Kataluniaren artean, baita aske eta burujabe izateko borrokan ari diren Europan eta munduko gainontzeko herri guztien artean. Erabakitzeko eskubidea 21. mendeko demokraziaren giltza da. Herriek beren etorkizuna erabakitzeko duten eskubidea errespetatu gabe ezin da hitz egin inolaz ere benetako demokrazia batez. Kaixo guztioi eguerdion eta ongetorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean, Euskal Herrian munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Uztailak 4 ditu gaur, astelena da, eta ekonomia alorrean langabezia datuak eman ditu gaurkoan lan eta gizarte ekonomiarako ministerioak. Langabeko buruak beheraka jarraitzen du Euskal Autonomia Erkidegoan eta baita Nafarroan ere. Zehazki 1.710 langabe gutxiago zenbatu dira Euskadin eta 713 gutxiago Nafarroan maiatzeko datuekin alderatuta. Lurralde historikoei dagokionez, Gipuzkoa da langabe kopuruak beherakada handiena izan duen lurraldea. Langabeziak behera egin du berriro esan dugu lurralde guztietan, sektore guztietan eta adin guztietan ere, gizonen eta emakumeen artean ez ezik. Eusko Jaurlaritzaren enplegu sailak nabarmendu duenez, aurreko finantza krisiaren aurretik ia ikusi gabeko zifretan da langabezia eta gainera kontratu berriek lan erreformaren ondoriozko egonkortasun joerari eusten diote. Alfonso Gurpegi, Eusko Jaurlaritzaren enplegu sailburu ordea. Departamentutik ez ditugu eskutatzen une honetan ekonomian dauden itzalak. Batez ere, Ukrainiako gerraren eta inflazio handiaren ondorioengatik. Baina ekaineko datuek adierazten digute, hala eta guztiz ere, Espainiako eta Euskadiko gobernuok hartzen ditugun neurriak konfiantzazko arrazoi bat direla enprese kontratatzen jarrai dezaten. Eta hobeto, prestatuta gaudela ziurgabetasun guztiei aurre egiteko. Eta gaurkoan, amiantoaren ondorioz biriketako minbizia duen Gipuzkoako langile erretiratu batek eskatutako kalte ordaina aztertuko da Donostiako auzitegian. Ibilgailu mekanikari gisa aritu zen hainbat enpresatan, dagoeneko itxita daude horietako gehienak, eta bertan amiantoa arnasten egoteagatik biriketako minbizia du orain. 327.600 euroko kalte ordaina eskatu du, salatu duenez, urteetan amiantoarekin lan egin zuen enpresek segurtasun neurriak hartu izan gabe. Hain zuzen ere, gaur goizean eta epaitegiaren atarian Azbiamie, amiantoko biktimek elkarretaratzea egin dute, Donostiako epaitegi horren aurrean esan dugu, konpentsazio funtsa martxan jartzea eta lantokietan sustantzia kantzerigenoen aurkako prebentzio neurriak eskatzeko. Jesus Kudunda, Euskadiko amiantoko biktimen elkarteko kide eta sustatzaile nagusienetako bat, eta pantailaren beste aldean daukagu. Eguerdion, Jesus? Eguerdion. Bestak beste aurreko astean heldu zitzaigun berria, behin betiko akordioa itzi dutelako Madrilen, amiantorako konpentsazio funtsa abiatzeko. Hemendik aurrera 3 hilabeteko epea izango dute martxan jartzeko funtz hori, eta gainera aipatu dutenez, estatuaren aurrekontuetatik hornituko da funts hori. Nola baloratzen duzue lan guztiaren ondoren berri ona izango da, ez? Bueno, borroka luze baten emaitza,
baina nik oendik festa ez nuke antolatuko. Oendik, aste honetan komisioatik pasa behar du, datorren gero senatutik, eta ja behin adostu ondoren, ni uste oztopoik ez dela izango, baina adostu ondoren gobiernuak egiten du reglamentua, eta reglamentu hortan erabakiko da ze kalte ordainak eman, zema diru, noiztik gaixotu dianen nola baloratu, abar eta bar. Eta orduan, nik uste guk aurren eskatzen genduna ez dela izango, baino jende bat esarrez dakanentzago pauso bat izan eskela. Ikusiko dugu zenbait egiten duen, gainera funtsonek, konpentsazio funtsonek barne biltzen duena nahiko esanguratsua da, izan ere amiantoarekin kontaktuan izan diren langileak ez ezik, ingurumen biktimak eta baita ere etxean kutsatutakoak ere barne biltzen dituelako, ez da? Askotan salatu duzuenez, ez da? Emakumeak, zenbat emakume kutsatu izan diren etxean langileen edo eta beraien zenarren arropak garbitzen, ez da? Funtsonek horiek ere konpentsatuko lituzke beraz? Bai, guretzako askotan gizartean azaltzen da ze kalte ordainak eskatzen ditugun enpresa batzuei, baina hoi da oso eskutatzen du beste egoera bat. Jende pilo bat gaixotu, ez daka enpresaik reklamatzeko, eta oendik okerrago batez ere emakumeak gaixotu dienak bere gizonan erropa garbituz, enpresak ez zuten legea betetzen, eta etxea jutezan erropa hoi, hankutsatu eta familiak, eta baita ere bestaletik inguru aldetik. Guretzako askotan esan dugu, orain arte lanean kutsatu dianak, hemendik aurrea, amianto ez baldin bada erretiratzen, inguru giroan kutsatuta gaixotuko diala. Bai, izan ere badirudiez amiantoaren afera iraganeko gauza badela, baina esan beharra dago oraindik orain hainbat etxeetan, hainbat eraikinetan eta ingurumenean ere badagoela amianto hori, ezta? Beraz, zenolako korapiloak daude askatzeko oraindik? Bueno, nik aurreneko esango dut, oraindik jende asko dela gaixotzen amiantoekin eta osakidetzak ez dula inongo pausoik ematen maila hori parte emateko, lege ez dula betetzen. Eta askotan jende asko juten da jakin gabe. Bestaldetik, Europako Parlamentuak onartuta daka 2022ko amiantoa desagertu hasi egin berdala. Eta desagertu ez bilduta lurraspin tapatu. Baizik, bado tratamentu bat horri arriskoak entzeko eta betirako arriskoik entzeko. Oen, kontutan hartu berda, aurreko astean irakortzen dula estatu batuetan berriz ere askatasuna eman diotela neiz 75 estatutan debekauta egon Norteamerikan libre komerzializatzeko aukera, ez? Eta horrek kriston bildurra ematen diu, oraindik aukera daola, ez? Eta gaina jakinez ze arriskuk eta ze ondorenak sortituen amianto horrek. Gertutik jarraituko dugu gaia beraz, Jesus Uzkudun, Asbiamie amiantoko biktimen elkartetik, mila esker gaurkoan gurean izategatik. Zeri, mila esker. Eta gai saltatuta, Gipuzkoa eta iparraldeak beste urrats bat emango dute datorren urtean, beren garraio publikoa integratzeko. Gipuzkoarrek mugi txartelarekin ordaindu ahalko dutelako, garraio publikoa Lapurdin, Nafarroa berean eta Zuberoan, eta Ipar Euskal Herritarrek berriz, txik-txak txartelarekin Gipuzkoan. Uda honetatik aurrera izango da martxan. Ipar Euskal Herrian gaurtik aurrera aldaketak izango dira autobus zerbitzuetan. Abian da txik-txak txartela baliatuz Lapurdi, Nafarroa berea eta Zuberako garraioaren zerbitzu erabiltzeko aukera. Kronoplus, Egobus eta Car Express bezalako zerbitzuak txik-txaken gehituko dira eta orotara 55 linea sartuko dira sare berri honetan. Gainera, txartel honen erabilpena beste hainbat garraio motara hedatuko da. Hala nola Baion eta Engelu itsasoz lotzen dituen txalupako bidaiariek erabili ahalko dute. Baita eskaerare bidezko taxi edo minibus zerbitzuak erabiltzen dituzten herritarrek ere.
Gauzak honela zerbitzu aldaketak datoz. Besteak beste bertan behera geratuko dira Baiona eta Angelu arteko 30, 32 eta 34 lineak. Eta moldaketak izango dira T1 eta T2 linea nagusienetan eta Bidarte, Biarritz eta Hiriburura doazenetan. Zerbitzu honek beste zenbait aldaketa dakartza berarekin. Horien artean esanguratsuenetarikoa prezioa, berdin diotzen ibilbide egingo den, txartelak prezio bakarra izango du, 1,20 euro. Orain arte Kronoplus eta Egobus zerbitzuetako erabiltzaileek euro bat ordaintzen zuten, Karrespreseko bidaiariek berriz 2 euro. Orain txartel bakarrerekin batera hainbat tarifa sozial sortuko dituzte, 65 urtetik gorako adinokoentzat alde batetik eta 28 urte arteko haur eta gazteentzat bestetik. Txik-txak txartel berria gainera eskola eta etxe arteko joan etorriak egiteko baliatzez gain, asteburuetan edo oporraldiatan ere ahalko dute baliatu haur eta gazteek. Adinaren irizpidea hobetxiz ikasleek soilik ez, langile gazteek ere autobusa prezio baxuago batean hartzeko aukera izango dute. Testuinguru honetan txik-txak zerbitzuaren erabilpen berriarekin langileak greban izango dira greba mugagabean. Ildo horretan Keolis enpresak eragozpenak deitoratu ditu. Bestalde, Nafarroan suhiltzaileek jakinarazi dutenez, igande arratsaldean piztutako 3 suteak kontrolpean dituzte dagoeneko. Foru Gobernuko iturriek jakitera eman dutenez, zizurreko sua arratsaldeko 6:30 aldera piztu da, zereal zelai batean zegoen usta makina baten lanengatik. Antza, beste 2 sute itzali behar izan dituzte, Melidan eta Añorben tximista batek eta laborantza makina batek egindakoak urren ez urren. Eta ingurumenarekin lotuta ezbehar larria izan da Dolomitetan, Italian marmolada glaziarraren zati bat jauzi egin da eta gutxienez 6 pertsona hil dira eta 15 desagertu. Punta Roka tontorretik gertu izan da ezbeharra eta bete-betean harrapatu du tontorrera igotzeko erabiltzen den ohiko bidea. Horren ondorio, zainbat mendizale harrapatu ditu azpian. Lekukoen arabera, glaziarra bitan zatitu da eta 300 metro zabaltzen izotz geruza bat jauzi da. Bidean harrapatzen zuen guztia aurretik eramanez. Eta Nafarroako Astelen Linak elkarteak Nagore Lafage gogoratzeko ekitaldia antolatu du gaurkoan arratsaldeko 7etan Iruñan. Nagore Lafage 2008ko Sanferminetan Jose Diego Illanesek erail zuen. Haren oroimenez urtero egiten da kontzentrazioa, indarkeria matxista eta eraso sexistak argudiatzeko. Asun Casasolak 2008ko Sanferminetan hildako gazte iruindarraren amak esker honeko hitzak baino ez ditu, berak eta bere familiak denbora honetan jaso duten babes sozialagatik. Eta Ezkabako gotorlekua eta Donostiako Lakumbre jauregia memoria gune bihurtzea hitzartu du Euskal Herria Bilduk Espainiako gobernuarekin memoria demokratikorako legearen baitan. Lasaren eta Zabalaren senideen babesa jaso du Lakumbre memoria gune bihurtzeko erabakiak eta Nafarroako gobernuak ere aurrera pausotzat jo du Ezkaba gotorlekua bereganatu izana. Bain zuzen gaurkoan proposamen hori konstituzio batzordean eztabaidatzen ari da eta uztailaren 2. astean, datorren astean hain zuzen onartzea espero da Kongresuko osoko bilkuran ondoren senatura bidea egiteko. Mertxe Aizpurua EH Bilduren Kongresuko bozeramailearekin bat egingo dugu zuzenean. Eguerdion, Mertxe? Eguerdion. Bueno, aipatu dugu ezta, aurreko astean izan zela adostasun hori, gerra zikinaren eta represio frankistaren 2 ikur memoriagune bilakatuko direla, eta simbolismotik haratago, zer suposatuko duen honek, ez? Bueno, simbolikoa da, bai, badauka balore hori, simbolikoa izatearena, eta horrek berak ere badu balore bat, ze azken finean, ikustezina zena, agertarazi egiten dugu, ez, ekimen honen bidez. Hainbestetan, simbolismotik haratago ere, hainbestetan ukatutako errealitate isil arazia azalarezteko balio du. Aukera ematen du horretarako, ez, bai gotorlekuak, frankismo garaian zer gertatu zenan azaltzeko eta adierazteko, eta baita ere Lakumbren zer gertatu zen adierazteko, ez. Orain arte, batzuentzat edo gizartearen zati batentzat krudelkeriaren ikur izatetik, memoria gune izatea
pasatzera erreparazioa eta duintasuna ematen duen zerbait da, ez? Bai senitartekoi baita biktimei ere, ez? Orduan uste dut garrantzizkoa dela, eta Nafarroan jendeak eskertzen duen bezala, ni ere seguru nago, hemen horrelako memoria gune bat torturaren kasu hori bere barnean hartuz benetazko garrantzia izango duela, azken finean bestela isilpean eta isilaraziak jarraitzen duten errealitateak dira, ez. Bi memoria gune horiek sortzeaz gain, bestelako adostasun batzuetara ere heldu zarete, memoria demokratikorako legearen baitan. Besteak beste, aplikazioaren denbora muga luzatzea, orain arte gogoratuko dugu, 78ra bitarteko epea hartzen zuela, eta hemendik aurrera, 1993 eta 93ko amaierar arte luzatuko dela memoria demokratikoaren legearen aplikazio hori. Honek nolabait ezbaian jartzen du, kolokan jartzen du, relato ofiziala, batez ere trantsizioaren eta demokraziaren bagainean? Bai, gutxienez lortu dugu hain monolitikoa ez izatea kontakizun hori, ez? 78an bazirudien eta horrela zegoen legean jarrita demokrazia sartu zala, beraz hortik aurrera gertatutako guztia alde batera uste zen, eta transizioak hainbat urtetan entzun dugu bezala horrelako periodo marabilloso bat izan zela, ez da egia, hemen Euskal Herrian askok eta askok dakigu hori ez zela horrela izan, jarraitu zuela errepresioak, jarraitu zutela ere egiturak, frankismoaren egiturak bere horretan, naiz eta beste izen batzuk izan, eta honek behintzat bide bat irekitzen du, hain monolitikoa ez izateko errelatoa, ez? Oraindik lan asko dago egiteko, egia da, 83an ere ez zela dana bukatu, baina, bide bat irekitzen du, aukera bat egongo da, ze beste gauzen artean ere auzitegi frankistak legez kanpo ustea lortu dugu, baita ere beraiek egindako botatako zigorrak ere baliogabetzea, hau ere simbolikoaz izateaz gain badu zenbait senitartekoentzat erreparazio modu bat, ez, emateko aukera bat. Eta, azken finean, 83tik 83 arte izandako giza urraketak, giza eskubide urraketak, berriro berrikusteko aukera emango du, ze horretarako ere adostu genuen batzorde berezi bat irekitzea, eta frankismotik urte horretaraino berrikusteko hainbat gauza, ez. Esan dudan bezala, horretan ere etzan bukatu, mugak ez dira inoiz, eta batez ere frankismoarekin ez ziran hain garbiak izan, eta hori lortzea nik uste dut garrantzia duela ere. Aipatu duzu, oraindik bidea ere badagoela egiteko, egiaren, memoriaren bide horretan, justizia eta erreparazioaren bide horretan, zure ustez Madrid ezin beste pauso eman beharko luke? Oraindik asko dago egiteko, asko dago hemen gertatu zenaren historia, benetazko historia kontatzeko, realitate isilaraziak asko daude, isilpean mantendu direnak eta isilpean mantendu nahi dituztenak ere. Beraz, lan asko dago egiteko oraindik, memoria inklusibo bat lortzeko, benetan bi motatako biktimak ez egoteko, ze bitartean horrela jarraituko du, eta Madrilek badu lan asko egiteko, eta nik uste oraindik orain arte lanean aitu diren erakundeak eta lanean jarraitu behar dutela, ez dago dana egina, gauz asko daude zintzilik oraindik, rebisatu behar dira hainbat gauzak, eta memoria denon artean eraiki behar dugu, eta memoria inklusiboa izateko ere errealitate erpin guztiak hartu behar dituen zerbait da, eta hori oraindik lortzeke dago. Mezu horrekin geldituko gara, Mertxe Aizpurua, EH Bilduren Kongresuko bozeramailea, mila esker gaurkoan gurean izategatik. Zuei, eskerrak. Eta jarraian, kulturari atea irekiko diogu, eta gogoan izango dugu asteburu honetan, ostiraletik igandera, Euskal Herria zuzenean jaialdiaren 26. edizioa ospatu dutela Irizarren. Denetariko musika, antzeslanak eta umentzako ikuskizunak izan dira bertan. Hiru eguneko bidai bat da.
bizitzen duzun aldi oro aldatzen zaituena. 3 egunen ondotik, zuk ere, han eta hemen mundua aldatzeko pasio kartsoa har dezazun. Munduko egi zapalduen borrokak ezagutzeko bidaia dau. Bebet Breiz, gora egi askeak! Letra kaskarrak, mila zaparra, gainditu ditut marrak, zeba naiz makarra, beti bezala parrapadaz parrapada, jada badakizu Bilbo dala toki bakarra. Bain zuzenean ez eta jaialdiaren balorazioa egiteko bat egingo dugu Julen Oiarbururekin, antolatzailea izan da bera, eguerdion. Eguerdion. Bueno, labur pentso bat ikusi berri dugu, hortxe irudiak, 3 egun hauen ondotik, zein da, geratzen zaizuen sentsazioa? Akidura lehenik, eta ez, bizikiko pozigira, biziki konten gira, edizioan bizikuntza pasada guretako, hala jendea ikusten zen egia jenderen bisaietan, beraz hori guretako importanteena da. Ez da, nabari zen, gogoak bazeudela etenaldiaren ondoren, beraz, zenolakoa izan da balorazioa, esan duzu ona izan dela, baina espektatibak bete dira edo gainditu dira? Bai, gure aurreikuspenak gainditu ditugu edo lortu ditugu, horretara lagun eta berritamar laguntzaile izan dira EHZ-etan, 12.000 pertsona inguru bildu dira 3 egunetan, eta plantan ezarri ginoen konfigurazio hori, plaza aurririk, animazioekin egunantzer eta pentsean, gero kontzertuak, bizikuntza funtzionatu du, jendea kontentzen eta positibo. Eta zen nabarmenduko zenuke, asteburu honetatik, 3 eguneko egitarau luze honetatik? Iniz momentu azkarri izan dira da biztan dira Delirium Trementzen kontzertua 30 urte berantago iparaldean berriz. Gero izan da Sari Joseba Sarrinoan jaren bisita ukan dugu ere EHZ-etan, hor ere momentu azkar bat izan da, zirkoak izan dira ere. Iniz momentu azkarri izan dira hola, odeen kontzertua biztan dela larun bat arratxean ere, beraz horiek dira momentu azkarrak. Orain bizitakoa memorian gordetzeko eta deskantzatzeko gunea, ez? Hori da, desmuntaketa hasi dugu, gaur, beraz gunea behar dena desmuntatu, dena bildu eta dena, beraz horretan gira topez, da beno finea EHZ-eta. Eta gero ikusiko dugu ere denborarekin, gibiltasunarekin beste bilan bat eginen dugu lasaiagoa eta... Horixe, honen ondoren, desmuntaiaren ondoren hartu deskantzua merezita izango duzuela. Julen Oiarburu, eskerrik asko gurean izateagatik. Esker zeri, esker. Eta kulturarekin jarraituta, Garazi Albizua idazle santurtziarra geuretik sortuak proiektuaren parte hartzen ari da, eta leitzan ari da, egonaldia egiten mikromitologiaren proiektua du eskuartean, eta harriaren kontakizuna egin nahi du. Harrituta baitago, harriak leitzan duen presentziaz. Mikel Zabaleta alkatearekin ere hitz egin dugu, leitzan azken urteetan kulturaren alorrean eman dituzten aurrera pausoez eta erronkez solasteko. Etiketa bat, bi etiketa. Horietan bat berdela aukeratu, bizkarian pegatu, eta horren arabera bizi. Bizulo! Zer egingo dugu horren? Zein aukeratuko dugu? Bata edo bestia! Bai, bata edo bestia, eskerrik asko, baina zein! Gainera, nok esaten du, hau ongi da,
hau gaizki da, eta notik ateratzen da zur hori gabe ezin dugula bizi. Eta atzera kontaketa Gasteizko jazaldiari hasiera emateko uztailaren 12an izango da, eta Alberto Ibarrondo jazaldiko zuzendariarekin izan da Gasteizko lantaldea. Kultura ekartzea, musika ekartzea, artea ekartzea, eta hori izan da gure helburua azken 45 urtetik. Ere beste gauza batzuk etorri dira horren esker, hau da, turismo erakartzen dugu, eta ere Vitoria-Gasteizko irudia, kanpoan, ere oso garrantzitsua da. Ematen du hiri nazioarteko hiria dela, kosmopolita, irekia beste genero batzuetara, jaz adibidez Estatu Batuarra da, baina nolabait guk onartu dugu gure barruan eta gure egin dugu. Besterik gabe, horiek izan dira eguneko lerroburuak, tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketarekin. Gaurkoan, gurekin izango dugu Amets Martinez de Heredita ikusguneko koordinatzailea, orain arte. Iepa, gu kilimagera eta hau da gure bideoklip berria. Aurreko urtetik edo, ez? Bai, ez? Nik uste bai. Bai. Zelan lanpetuta, oporrekin. Toman ondo. Ondo da ebertu. Bai. Alatu barrago, ez? Bai. Gero bat ditzen ditutxo osoak. Zure gorputza mugitzean datza. Zure bizian bota katzatei. Dantza. Ez azu esan ez dakizuna dantza egiten. Pertsonalki ez ja ere psikologikoki musikari aldakak mugitzen. Lotxarik gabe izango zara zure jabe. Besoak gora, eta zu galdu demora, aktorka bat gozatzera, oraintxe daukatu aukera, ta ipurdia bera, mugitu hankikin batera, aktorka bat gozatzera, bestela joan zaite zoera. Dantza, zure gorputza mugitzean datza.
gaurko mugan izaten biharko elmugan xeatu zure beldurrak bihurtu zogi papurrak xeatu zure beldurrak da entzun altxa besoak gora ezazu galdu denbora ator gauaz gozatzera oraintxe daukazu aukera da ipurdia bera ukituan kekin batera ator gauaz gozatzera bestela joan zaitez goera altxa besoak gora ezazu galdu denbora ator gauaz gozatzera oraintxe daukazu aukera da ipurdia bera ukituan kekin batera ator gauaz gozatzera bestela joan zaitez goera bestela joan zaitez goera bestela joan zaitez goera bestela joan zaitez goera gatza Eta gunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Amets Martinez de Heredita, ikusgune Gasteizko LGTBI plus fobiaren aurkako behatokiko koordinatzailea, eguerdion, ongetorri. Bueno, egunotan jarraitzen dute ez, aldarrikapenek, ospakizunek, LGTBIQ plus arrotasunaren nazioarteko egunaren bueltan, baina ikusgunetik datuak ere badituzue, zenolako argazkia da Gasteizen gorroto diskurtsoen arira? Bueno, gorroto diskurtsoak gore egin dute azkenengo urteetan, hori aurreko txostenetan ikusten genuen, eta aurten daukagun keskarik handiena hori da, ez? Gorakada hori zuzenean erlazionatuta dagoelako eraso fisikoekin, eraso fisikoak ere gora egin dute, eta parekatuta daude gorroto diskurtsoa eta eraso fisikoa. Askotan izan dugu gorroto diskurtsoaren ostean eraso fisikoa dagoela, eta baliteke, kasu honetan, ere, egoera edo testuinguru horretan egotea. Pandemiaren etenaldiaren ondotik berreskuratzen hasi dira, ez? Herrietako jaiak, jaialdiak ere, honekin lotuta, LGTBI kolektiboaren aurkako erasoen gorakada bat emango delaren kezka duzue? Bueno, erasoen gorakada nik ez dakit egongo den, izan ere aurretik datu gutxi ditugulako. Ia da, erasoen ezagupenaren gorakada egia da badugula. Eta gehiena udan gertatzen dira, ez? Beraz, aurreikusi dezakegu ere bai, udontan ere, antzeko zerbait gertatuko dela. Aurten, 2022an zehar jasotzen ari ditugu datuen arabera, nabaritzen da nahiko antzeko datuak jasotzen dugula 2022arekin konparatuta. Eta ia da, udan kalearen berreskurapena izaten dugula, edo kalera gehiago irtetzen garela, ia da jaiak ditugula, eta ia da badirela elementu batzuk, alde batetik maskulinitatea, alkoholak, gizonezkoen balankidetza hori edo ez, eraso matxista eta LGTBI fobikoak gertatzeko eta holakoak izango ditugu. Guk gure kasuan, Gasteizko jaien kasuan, guk gure telefona 24 orduz zabalduko dugu, abuztuaren 4tik 9 bitartean, pizkat ere arreta hori handiago izateko, ez? Datuei buruz ari gara ez, baina kontuan izan behar da datu hauek salaketen gainean eratzen direla, eta asko eta asko ez, eraso asko eta asko salatu gabe gelditzen direla. Bai, guk salaketa aipatzen dugunean, beti esate dugu salaketa judiziala, edo poliziaren aurran egiten dugun salaketa dagoela, eta bestetik, behatokia edo beste kasu batzuetan elkarteen aurran egiten den salaketa ikusten dugulako kaleko salaketa hori ere oso garrantzitsua da. Egia da, bide judiziala dutenak oso gutxi direla eta epaitegietara iristen diren horiek oso gutxi direla. Batzu osatute 80% inguru ez direla salatzen, ez? Ia da, elkarten gana salaketak gehiago heltzen direla eta, zentzu horretan lehen esaten duena, kalean hori ezagutzea,
kalean hori salatzea ezinbestekoa da, eta uste dut azkenengo urtean ere bai, Gasteizen askotan egin dugula hori, ez? Kalean salatu pizkat egoera, azkenan ere bai, politika eraldatzaileak behar ditugulako, eta nolabait ere, jendearen elkarlan hori, LGTBI-fobiari aurre egiteko elkarlan hori, horretan laguntzen du, ez? Aipatu dugu, ez da, aste honetan ere jarraipena izaten ari duela, LGTBIQ+, arrotasunaren nazioarteko egunak, aldarrikapenak indartsu jarraitzen dutelako, izan ere, eraso posibleen aurrean zenolako ondoriak ekartzen du honek, identitate propioaren eskutatze bat ekartzen du? Bai, 2017an Gasteizko Udalak egin zuen horrelako LGTBI herritarren diagnostiko bat, eta horretan agertzen zen batzuk uste zutela beren identitate hori eskutuan eramatea nolabait erasoengatik abesten zituela. Eta berriz ere agertu zaigu hau behatokiak bertan egin dituen topaketa batean, pizkate ditugun datuak aztertzeko LGTBI pertsona batzuekin, eta hauek ere zaten ziguten normalean aukeratu egiten zirela egoteko edo parrandan egoteko toki horiek, eta aukeraketa horretan kontutan hartzen zutela euren segurtasuna. Edo erasotuak izango ez ziren tokiak, edo erasotuak izatekotan beste izango zituzten tokiak aukeratzen zituztela. Beraz, egia da horrelako berriak nolabait gure askatasuna mugatzen dituela. Arrotasunaren eguna dena den girona hasian ospatu dela ere esan daiteke, ez? Nolakoa izan da? Nolakoa da testuingurua? Testuingurua da, hortxe dugu alderdi batzuen aldetik LGTBI kolektiboa jo puntuan jartzarena, bai estigma bat zabalduz, hortxe aipatuko nuke, adibidez tximinoaren bastangaren kontua, zelan estigmatizatu nahi izan duten kolektibo oso bat, gibaren pandemian gertatu zen oso antzeko mekanismoa erabiliz, bestetik gure sexualitatea edo gure harremantzeko bideak ere bai nolabait kriminalizatzen ere bai, edo inkluso estigma bera sortzen, bai aplikazioen bitartez ligatzen dugunean, eta barrez. Orduan, egia da, guk harreman eredu ez normatibo bat daukagula, eta berriz ere olako kasuetan nabarmentzen da araua nolako bortitza den eta arauak ez duela atzera pausurik emango ez, eta guk hartu ditugun edo lortu ditugun askatasun gune horiek ere bai, ez baian jarriko ditugula eta horiek ere galtzeko aukerak ditugula, ez? Testuingurutik haratago, zerbait ezberdinetik izan du aurtengo arrotasunaren egunak? Ezberdina kaleak hartzen jarraitzen ditugula, nik uste dut aurten ere bai, testuinguru honetan, adibidez transleaiak sortu duen zalaparta guztiarekin, eta nik uste dut, hori guztia kalean egon dela, eta jendea kalera ateratzen ari dela. Nik uste dut geroz eta indartsuago daudela ekainaren 28ko mobilizazioak, eta hori oso berri hona da, ez? Izan ere, batzuen interes merkantilisten gainetik, herritarrak badakigula ekainaren 28a borrokatzeko egun badela, eta parrandarako ere bai, baina borrokatzeko egun badela, eta hori oso argi daukagu, eta horten nik uste dut agerikoa izan dela hori ere bai. Aipatu duzu zenolako elementuak izan diren azken aldian, testuinguru nahazia, besteak beste Bilboko gertakariak ere badira hortxe, eta baita ere ligatzeko aplikazioei lotuta bidali diren mezu batzuk, zuk zein mezu bidaliko zenuke? Ligatzeko aplikazioiek ez dira ligatzeko beste modu batzuk baino seguruagoak, taberna baten ligatzea balda segurua, kalean ligatzea balda segurua, ez? Bordun, segurtasun eguneko egunean ez da existitzen. Beraz, beldurri gabe jarraitu behar dugu horrelako aplikazioak edo nahi dugun bezala ligatzen. Horrek ez du esan nahi, segurtasun neurri horiek ez ditugun hartuko. Horrek ez du esan nahi, zenbait gauzetaz babestuko ez garen. Guk horretarako gida bat egin genuen duela urte batzuk, zaindu zaitez gida gure webgunean dagoena, eta gida hori baliogarria izan daiteke horrelako gauzak, horrelako ligatzerako momentuan.
Arrotasunaren egunarekin lotuta ikusi ditugu administrazioak bete-ben agerraldiak egiten, ekitaldiak baita ere egiten, baina urtean zehar zenolako lan egiten dute LGTBI plus fobiaren aurka? Bueno, gure ustez instituzioak, administrazioak politika egiteko daude. Ez daude egun bati begirako adierazpen egiteko, eta ez daude horrelako gauzak egiteko, ez? Politika egin behar dituzte. Eta politika horiek gainera egin behar dituzte LGTBI kolektiboekin elkarlanean. Ia da, gu Gasteizko udalarekin badugula hitzarmen hori, badugula elkarlan hori, baina gainontzeko instituzioekin ez dugulako inolako harremanik. Ikusi, adibidez lehen agertzen zen, galdetzen zen idan, Bilboko ustezko hiltzailearen inguruan. Oraindik, gure kasuan adibidez, inork gaitu ditu bilera batera, azalpenak ematera, hor salaparta handia sortu zen, beldurra sortu zen, esango nuke ere, bai komunikatiboki ere jarrera oso txarrak izan zirela, eta inork ez digu deitu ezertarako. Orduan, administrazio politikak egiteko daude, eta ez horrelako egunetan, egia da, garrantzitsua dela momentoren baten hortzadarraren ikurriñak jartzea eraikinetan, baina hori gero politikak badaude horren atzetik ez du ezertarako balio. Are gehiago, iraingarria izan daiteke inkluso. Faltan botatzen duzu, beraz urtean zehar zuekin harremanetan jartzea. Faltan botatzen dugu gurekin harremanetan jartzea, faltan botatzen ditugu politika asko, politika horiek garatzeko baliabideak, eta nolabait kolektibo hau aitortza eta kolektibo honekin elkarlanean aritzea, ez? Ikusgunek 3 urte bete ditu aurten, zenolako bilakara izan du? Bueno, hori izan duan kontua ere bai oso garrantzitsua izan da bilakaera horretan. Gu pentsa 2017an hasi ginen gure baliabideekin proiektua martxan jartzen, eta ikusi genuen zegoela aukerarik lan guzti hau egiteko gure baliabide eskasekin. Orduan hasi ginen udalarekin lankidetza bat egiten, eta lankidetza honek frutu batzuk eman ditu eta gaur egun baditu baliabideak gauza batzuk egiteko. Eta ikusgunek daukan gauzarik honena ez da erasoak zenbatzen dituena, baizik erasoak zenbatzeko aukerak dituela, ez? Eta hori oso garrantzitsua da. Aurrera begira, nik uste dute proiektua bera ez dagoela eguneko egunean garatuta, ikusgune jarri genion, gune hitza jarri genien izenari, saretzeko espazio bat buruan genuelako, eta datozen hilabetetan nik uste dut hori bermatuko dela, beraz, jarraitzen dugu proiektua elikatzen eta proiektua geroz eta handiagoa egiten, ez? Eta zenolako garrantzia du, horrelako tresna bat izateak salaketak jartzerako orduan? Garrantzia handia da, ez bakarrik jendea bera saretzen delako, ez? Baizik eta pixkat gertatzen denaren ezagupen bat daukagulako, eta ezagupen horrek baliogarriak dira gero politika eraginkorrak egiteko. Eta guk badaki dugu ezagutzen ditugun kasuetan zer gertatu den, non gertatu den, noren kontra gertatu den, eta horrek ematen dizkigu aukerak gero horretan ondorioak ateratzeko eta politika konkretuak egiteko. Esaten dudana, horretarako borondate politikoa behar da, ez bakarrik hau ez doa, bakarrik guk zenbakiak botatzen ditugu, zenbakien atzetik historiak daude eta historia horiek aztertu, eta borondate politikoarekin neurriak hartu behar ditugu, gertatu dena berriz ez gertatzeko, ez? 3 urteko ibilbideari begira, sari bat, jaso berri duzu, urrezko hiru saria markatu, jaso berri duzu, Euskal Herriko gehi lez askapen mugimenduaren eskutik, zer suposatu du honek? Posa handia. Guk bakigu gainera, sari hori ez dela gurea bakarrik. Guk Gasteizen, azkenengo urtean LGTBI-fobiari aurre egiteko piztu diren dinamika guztiak saritzen dituelako. Eta, gogor ekarri ditugu, bai Gasteizko ikastolen ekarpena. Bakigu batzutan gainera ekarpen horiek modu militantean egiten direla, baliabiderik ez dituztelako. Umandi eta Arantzabela ikastolak hauek izan direlako hor
hor ikastela hauetan agertu direlako gorroto diskurtsoak, ez? Guraso elkarteak, auzokideak, auzo elkarteak, asko eta asko izan dira Gasteizen honen LGTB-fobiari aurre egiteko mobilizatu direnak eta horiek guztiekin konpartitu nahi izan dugu saria. Aipatu duzu, ezta? Politika alorrean neurriak hartzeko unea heldu badela, Madrilen translegea ontzen aritu diren bitartean zalaparta handia sortu da gizartean, zer nolako irakurketa egiten duzu? Alde batetik horrelako legeak egiten direnean zalaparta dago, eta legea behin amaitutakoa, nik uste zalaparta hori dezagingo dela, ez? Horrekin, nik gogoratzen dut matrimonioaren kontuarekin berdina gertatu zela, edo abortuaren legearekin, edo hainbat eta hainbat legeekin horrelako zalapartak daude, eta imaginatzen dut legea behin onartuta, hortan geratuko dela. Bestetik, Madrilen onartu den lege hori ez da transmugimendutik ateratzen den legea. Eta hori da gauzarik garrantzitsuena, lehen aipatzen nuen, bai instituzioak lan egin behar dute, baina lan egin behar dute mugimenduarekin lankidetzan. Eta hilabeteetan zehar transmugimendua berdintasun ministerioan egonda lege bat erredaktatzen. Lege hori ez ditu oztopo guztiak gainditu, de hecho, kongresuan bertan beran geratu zen, tramitean, eta hori dagoena da beste lege bat. Lege hori trans kolektiboaren eskaera gehienak ez ditu, edo batzuk ez ditu kontutan hartzen, eta hori erronka da lege hori, tramitera pasatu den lege hori, mai gainean dauden beste artikulu horiekin hobetzea, ez? Oroar, zer botatzen duzu faltan? Adibidez, egia da, ematen du pertsona migratuen kontua nolabait aldatu egin dela, ez dut ezagutzen du oraino, baina aurretik ez egon testua ez zituen kontutan hartzen, bestetik pertsona azpitarrak ez ditu kontutan hartzen, eta uste dugu, badirela kontu hori kontutan hartu beharrekoak, eta lega gainera ezin dira izan intentzioen neurri zehatzak izan behar dituzte, zelan bermatuko da adibidez transkolektiboa lan mundurako sarbide izatea, ez? Edo, baliteke neurri zehatzak behar izatea, ez? Eusko Legebiltzarrean ere eztabaidatuko dute, eztabaidatzen ari dira, translege bat zuekin ari dira kontaktuan horretarako? Bai, gu parte hartu dugu komisioan eta bai parte hartu dugu eta horretan gaude bai. Eta zeintzuk izan beharko lirateke lehentasunak? Lehentasunak egia da gurutzetako unitateari errepaso handi bat eman zaio. Gure ustez ez da oso normala despatologizazioaz hitz egiten duen lege bat gero psikiatra baten beharra izatea. Uste dut pertsona azpitarrak ere kontutan hartu behar dituela. Badira proposamen ezberdinak egin ditugunak eta komisio horretan egin genituenak, baino legea aurrera doa eta seguramente inkluso Madrilen tramitera onartu berri den lege hori baino lehenago indarrean izatea bai. Lehen galderari lotuta, ez, gorroto diskurtsoen gorakada horri lotuta, uste duzu herritarrek diskriminazio hori antzematen dutela? Bai, nik uste dut egin baten herritarrek LGTB-fobia antzematen dute, eta gainera nik uste dut kontzientzia maila altua dela. Egia da, badirela diskriminazio txikiago batzuk igual agerikoak ez direnak eta inkluso kolektiboa berak batzutan ikusten ez dituenak, baina esango nuke herritarrak erabat konbentzituta daudela eta gainera prestutasun handia dutela LGTB-fobia horri aurre egiteko, ez? Eta zenolako jarrerak edota bideak hartzea gomendatzen duzue, eraso baten aurrean lekukoa baldin bada norbait?
alde batetik eraso hori sufritzen ari den pertsona horri babesa eta laguntza eskaintzea. Eta bestetik, gure kasuan ikusgunerekin harremanetan jartzea, gertatutakoa ikusi duena azaltzeko, eta Gasteiztik edo Arabatik kanpo bada tokiko elkarteekin, bai koordinadora hiriburuetan edo herrialde ezberdinetan ditugun koordinadorei esatea, zer gertatu den, nun gertatu den, azkenean ere bai, salaketa sozial hori albideratzeko informazio ematea, ez? Antipatu duzunez Gasteizko jaiak ez gutxi falta da horietarako eta telefonoa 24 orduz operatibo izango zuela ere. Hori da, 24 orduz izango dugu, eta edo zer gertatzen dela, edo norbaitek zerbait ikusten baldin badu, aukera izango du WhatsAppez, Telegramez edo dei baten bitartez gurekin harremanetan jartzeko. Amets Martinez de Heredita ikusguneko koordinatzailea, mila esker, gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko. Eta tarte baten ondoren bueltatuko gara, solasaldiari bide emateko, gaurkoan gurekin izango ditugu Esti Linares eta Ramon Varela, orain arte. Zerke egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak, zenbat laino beltz, besarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da, bakarrik zaude, bere zuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean, sede zuloan, ilunketan ikuste zein omen da, zure zauria. Zure errua Ekaitzaren barruan
Garazi Albizua naiz, santurtziarra, idazlea, duela gitzi ikusi nuen zelan udalbiltzak ekimen baten berri eman zuen, geuretik sortuak, eta ikusi, eta esan deban, onkin, apuntatu behar nazonetara, ez? Oso proiektu ederra da, eta egin beharreko guztiak egin ostean, Leitza egokitu zait, eta orain hemen naiz. Leitza, gure herria, ikusten den bezala, mendiz inguratuta dago, Nafarroa garaian dago, Gipuzkoakin muga ikendo, 3.000 biztanle inguruko herrie da. Tradizionalki abeltzaintza izan da motore nagusia, baina 50 urtetik ona herri industriala dela esan genezake. Duela gutxi, Leitzako zine zaharra eraberritu dela eta Leitzako herri areto bihurtu da. Bertan kultur jarduera biderkatu inda. Leno zine zaharran ikentzien ekitaldikin kontutan hartuta biderkatu die kultur jarduerak eta guain erabileran itzeko areto hortan, mota ezberdinetako ikuskizunak, proiekzioak, antzerkia, musika, kontzertuak, bilera irekiak, pixko bat denetik egiten da. Mikromitologiaren inguruko proiektu bat egin nahi nuen, eta izan zen Leitzara heldu eta ikusi eta harritu harriak duen presentzia horrekin, ez? Beraz, harriaren kontakizuna nahi dut, historio mitologikoa egin, jentileak direla eta edo, baita harri jasotzailea eta harriaren arteko harremana hori behitu, eta holan 4-5 kontakizun handi egin, danak hori guztiak harriaren ikuspuntua hartuta. Garazik egingo duen lanak onurak ekarriko dizkiola dudik gabe, Leitzako kondairak, historia, mitologia jasoko dituelako bere liburuak, eta horrek bere horretan onurak ekartzen dizkio Leitzari. Kulturaren aldeko apustua egin nahi dugunez ere, Leitzako udaletik, geuretik sortuak proiektuak sortzen duen zirkuito horretan egoteak ere, laguntzen digu helburu hori lortzen, ezta? Azken batean proiektu hau nolabait bada beste proiektu askoren beste estatitzo bat, proiektu handi bat kreatu duena, kreatura eta kreatura udalbiltzak sortu da, geuretik sortuak ekimen honen bidez, ezta? Eta zein da kreatura hau, Euskal Herriko kulturari ahotsa, ikuspegia eta bizkortasuna motea nolabait, ez? Hemen da bizirik taupaka, eta hori, udabiltzai ezker, geuretik sortuei ezker, eta konten eta posarren itzaiten bebai zeintzu izango diren gure kulturaren beste kontakizun dana horiek, beste idazleenak, eta ea zelako kreatura sortu dugun hemen Euskal Herrian. Jaio naiz baina, zein da nire lekua, handiaren izua, norena da mundua. Jaio naiz baina, zein da nire lekua, handiaren izua. Jaio naiz baina, zein da nire lekua, handiaren izua, norena da mundua. Jaio naiz baina, zein da nire lekua, norena da mundua.
Esan zer diren gazte baten ametsa. Galbideren eramaten gauza guztiak, niretzako sortu dituzun guztiak. Ez dute lortzen, naiz erortzen, atzetik daukat polizia. Galbideren eramaten gauza guztiak, niretzako sortu dituzun guztiak. Ez dute lortzen, naiz erortzen, atzetik daukat polizia. Eta gunero legez lasaiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Esti Linares, eguerdion. Eguerdion. Eta Ramon Barela, eguerdion. Eguerdion, bai. Asteburura begira jarriko gara, izan ere Pirinioetako bidea, izeneko ekimena aurrera eraman dute, gure eskuk eta baita ere Kataluniako eragile sozial desberdinek, Pirinioetako 3 gailur, baino gehiago argiztatu dituzte, lerro bat eginez, ez? Burujabetzaren aldeko aldarriak izan dira nagusi, eta ezakizun hori, ez? Europan mailan mahai gaineratzea ikusiko ditugu irudiak. Ekintza ikusgarri honek, Pirinioetako bide eder honek, ederki erakusten du zein handia den herrien arteko lankidetzak eraikitzeko duen gaitasun hori. Euskal Herriko eta Kataluniako indarrak bilduta, Pirinio osoa argiztatzeko gai izan gara gaur. Eta elkarlanean eta indarrak batzen jarraitzen badugu gure helburuetan aurrera egiteko gai izango gara. Aurrera begira, ekimen bateratu berrien aldeko apustua egiten dugu guk, ez bakarriko Euskal Herriaren eta Kataluniaren artean, baita aske eta burujabe izateko borrokan ari diren Europan eta munduko gainontzeko herri guztien artean. Erabakitzeko eskubidea 21. mendeko demokraziaren giltza da. Herriek beren etorkizuna erabakitzeko duten eskubidea errespetatu gabe ezin da hitz egin inolaz ere benetako demokrazia batez. Gure herriarentzat errespetua eskatzen dugu. Gure hizkuntza eta kulturarentzat begirunea exigitzen dugu. Gure herritar guztien eskubide zibil eta politikoak errespetatzea eskatzen dugu. Gure herrien borondate demokratikoa errespetatzea exigitzen dugu. Ezakit larun batean ekimena zuzenean ikusteko aukera izan zenuten, baina hortxe bestela irudi ikusgarriak benetan, zer iruditu zaizue ekimena? Nik ez dut aukerarik izan ikusteko, baina nik uste batetik gure esku dagok era zuzenean hartzen duela edo jotzen duela almugatzat Europan mahai gainatzera prozesua batetik Europan badaudelako gure egoeran daude eta hainbat herri, Flandia, Katalunia, Euskal Herria eta baita ere Eskozia eta bar, eta nik uste Europa mailan emarko litzatekeela bidea. Eta bestetik, aipatu nahiko nuke baita ere, ikusten dugula egunkoko testu inguruan nolabait ere 2017ko erreferendumaren ostetik eta Kataluniar lider politikoen karteratzearen eta barkamenaren ostean nolabait ere mugimendu independentistak indarra galdu duela, bai prentsan, bai kaleetan baita ere, ezta? Eta orduan nik uste horrelako ekimenak berriro ekartzea eta gainerain bitxiak diren, ezta? Eta estetikoki erakargarriak izan daitezkenak, polita izan daitekeela. Bereziki hori existitzen jarraitzen duelako, ezta? Hainbat eta hainbat inkesta daude, emaitza ezberdinak ekartzen dituztenak, Deustobarometro edo Naziometroa emaitza oso ezberdinak ematen dituzte esate baterako, baina badago pultsio hori gizartean eta soziologikoki hori jarraitzen du gure artean. Bestelako erakusketarekin, baina jarraitzen du gure artean, ezta? Eta hori Europako hainbat herritan ematen da baita ere. Orduan nik uste, batetik Europako helmuga hori izatea garrantzitsua da, guztiontzako Europar batasunaren baitan edo Europaren baitan ematea irtenbide bat gure eskubide politiko horiek gauzatzeko, bakarrik galdetzeko herriari, ez independentzia gauzatzeko, hori herri bakoitzak erabaki beharko du, baina galdaketa horiek eman beharko dira, eta besterik gabe hori.
Bai, alde batetik, nik ez da ere ez nuen izan hori oportunitatea jarraitzeko, baina bai justo ostiralean bai ikusi egin ebala bertako antolatu egin duen koordinatzaile ematen elkarrizketa. Eta, berak aipatzen zuen, momentu garrantzitsua zela, batez ere ikustaraztako hor dago euren, eta Ramonek aipatzen zuen modun, funtzio bat dagoela, eta oraindik ere dago zerbait mahai gainean, ez dugula esku hartu benetan, egon dira hainbat ekimen, egon dira hainbat egoera, baina egia da justo oratu behar dugu, pandemia baino lehenago nola zegoen konkretuki Kataluniaren egoera eta zein aldarrikapen zeuden eta hor utzi egin zen eta egon da, como parentesi bat, kapsula bat egin dugu, momentu batean, 2 urte kapsula bat egin dugu, eta badirudi ez dela, eta dago zerbait, eta herri mailan, mugitzen den zerbait, baina ez dugu esku hartu eta ez dugu berriro ere hori buruz hitz egin orduan. Ezinbestekoa da alde batetik horrelako ekintza egitea eta alde gehiago. Ekintza simbolikoa eta politak horrek eragiten duena da, kulturalki niretzako da garrantzitsua nola eraikitzen ditugun ekintzak eta nondik eraikitzen ditugun eta ze posizionamenduak hartzen ditugun. Eta horrek ekartzen duen, ez da bakarrik polita izatea zen, eta nahiko polita da ikustea, eta ikuste, lerro luze hori, argiz beteta, baizik eta lankidetza eremua, hor zabaldu egin da, edo niretzako zabaltzen dira, bi eremu edo bi lerro oso garrantzitsuak direnak. Alde batetik lankidetza, bi herri, arteko lankidetza, eta nola eraiki alditugun bestelako estrategiak, nik ez dut ezagutzen, ez dakit, batez ere, nik erresuma batun bizi nintzen, eta, egia da, Eskozia, Gales eta Britaniak dauzkate oso egoera desberdinak, eta ez dute horrelako lankidetza eremuak eraiki, baizik, eta bakoitzak badoa bere helburua, orduan, uste dut oso polita dela, eta uste dut baita ere estrategikoki oso garrantzitsua da horrelako ekintzak egitea, baita ere estatura begira eta nola eraikitzen ditugun. Hori eta beste aldetik, erabakitzeko eskubidea, da aldarrikapen bat historikoki egon dena, erabakitzeko eskubidea historikoki ikusten baldin badugu, daude 1000 egoera eta 1000 arrazoi desberdin, bai Latinoamerikan baita, leku askotan egon dira horrelako aldarrikapenak, eta baita ere gure Europa mailan badauz horrelako aldarrikapenak. Baina, klaro, erabakitzeko eskubidearekin batera, nola eraikitzen diren estrategiak oso garrantzitsuak dira, eta orain gauden momentuan badirudi hori kapsulatuta gaudezela eta ez dira hartu bestelako erabakiak, baina hor eta horrelako ikusteraztea dagoela oraindik ere eta zerbaiti buruz hitz egin behar dugu, uste dut garrantzitsua dela. Igual ikusi beharko dugu zenolako eraginak izango duen datorren urteko Eskoziako referendumak, hemendik urte batera urrian izango dutela bertan zenolako etorkizuna duen, berez ez dagoelako hausuta erresuma batuko gobernuarekin, 2008koa bazegoen, baina guztiz aldatu da bertoko egoera politikoa Brexitaren ondoren eta hainbat aldaketaren ondoren, orduan nik uste horrek nolabaiteko bultza eman ahalko liokela hain geldirik eta enkapsulatuta dagoen mugimendu honi posible liteke. Gure eskutik ere mugarritzatute nola baita ezateko data hori, esatu dute non egongo garagu, bertan bigarren referendum hori ospatzen denean, zinbide egingo dugu bertaraino, horregatik ere horrelako ekimenak, lankidetza ere aipatu duzue, aipatu dute hemendik aurrera Kataluniarrekin bat egiteko aukera gehiago zabalduko direla, baina testuinguru guzti honetan oraindik ere bada esaten duenik ez dela momentua aldarrikapen hauetarako, ez dela momentua hau mahai gaineratzerako. Zuen ustez hori ala da edo testuinguruak beste zerbait eskatzen du? Hombre, momentu dutan ikusten dugu Eusko Legebiltzarrean estatus berriarekin esate baterako, ea era mugatuta gaia. Ez dakit momentua den edo ez, baina ez dago horrelako indarrik, ez da hori bultzatzeko. Arrazoiak zintzuk izan ditezkeen, nik uste gure historian hainbeste pultsio izan dira, hainbeste borondate egonda bai EAJaren partetik hori Ibarretxe lehendakariaren planarekin, eta etaren garaian hainbeste negoziaketa izan ziren etaren eta estatuaren artean hori lortzeko helburuarekin. Eta hainbeste nik uste nolabait jendeak igual ikusten du nolabait iraganeko kontu bezala. Ez iraganeko kontu bezala ez duelako nahi berarentzako, baizik eta pultsio horiek eta tentsioarekin bizi zirelako urte horiek.
erabakitzeko eskubideak eragiten zituelako, baizik eta tentsio urteak zirelako, ezta? Eta igual nolabait ere gure herriak behar du ulertzea edo ikustea bestelako prozesu bat edo Eskoziako prozesua hain zuzen ere arrakastatsua izan daitekeena, Kataluniakoa izan arrakastatsua eta jende askok nolabait ere beldurrez ikusi zuen Kataluniako afera eta hemen ez zuen funtzionatu indar bezala amaitu zenean. Baizik eta kontrara jendeak ikusten zuen nolabait ere haiek saiatu eta porrota egin dute, ezta? Beste irakurketa egin daitezke, ezta, baina hori bat izan diteke, ezta? Liderak kartzelan, Puigdemont oraindik Europan eta orduan, ez dakit, nik uste baliatu beharko dugula oso ondo, ze Eskoziako kasua nik uste argia dela eta gainera indar itzelesko mugimendua da, bertoko mugimendu independentista, orduan nik uste baliatu beharko dugula bertoko mugimendua, ikusi zeozer positiboa izan daitekeela, zeozer elkarrizketaren bitartez ereiki ahal den zeozer, eta emaitza onuragarriak ekarri dezaken prozesua baita. Orduan, nik baliatuko nintzateke prozesu hortaz. Bai, askotan agian erabakitzeko eskubidea edo eta buru jabetza lotzen delako ideologia konkretu batekin edo eta buru jabetzarekin, independentziarekin soilik, eta ez da kontuan hartzen, ez, gure eskuk aipatzen du, ate bat zabalduko lukeela baita ere herritarren bizitza hobetzeko, esaterako. Bai, egia da, buru jabetzaren eskubidea eta erabakitzaren eskubidea, oinarrizko eskubide bat. Eta nola parte hartzen dugun herriak eta eskubide bat nola eta oso ondo daude eraikiteta estatuak. Estatuak baita ere blindatu egin behar dira, batez ere segun eta zein interes daukaten estatu bakoitzak blindatu egiten dira eta hortarako egiten dituzten muga batzuk hori ez gertatzeko. Baina beti ere gero bueltan eman behar dioguna da gure eskubidea dela eta buru jabetza baita ere gure eskubidea dela. Eta hortatik ezinbestekoa da, horri buruz hitz egitea eta nola baldintzatu egoera hori. Ramonek aipatzen zuen, eta nik uste, oso ados nago beragaz da nola egin duen historikoki eta nola dagoen markatuta gure egoera orain eta gure distingurua da. Alde batetik, egia da, egon dira aldarrikapen desberdinak hemen, eta Eskoziarekin konparata dagoen, oso egora desberdina da, klaro, haiek gainera pasatu egin dute Brexit bateetatik, gainera saldu egin zioten zerbait Eskozia eta bertakoei esaten baldin badiegu, eta hortatik ikusiko dugu ze gertatuko den, ezta? Baina egia da, haiek pasatu egin dute prozedura bateetatik Eskoziarrek, non gainera saldu egin zioten zerbait, eta gero begira ze gertatu egin zen. Eta daude momentu baten, non, haiek daukaten kulturarekin eta daukaten baldintza, eta baita ere dauzkaten baldintza legalak oso desberdina dira gure baldintza legalekin. Askotan konparatzen gara haiegaz, eta daukaten egoera eta gurea oso desberdintzua da, eta baita ere historikoki zen, eta baita ere gauza oso desberdinak dira. Hori alde batetik, baina hemen egia da dagoela eta lehen Ramonek aipatzen zuen Deusto barometroa, eta Deusto barometroan gertatzen zaiguna, eta nik batzutan parte hartu izan dut batez ere ondorioen irakurketa horietan, eta gertatzen zaiguna da batez ere item horretan, eragoikitzeko eskubidearekin dagoen item horretan, ia ez dauka baliorik. Bai egia da, oraindik ere, aldarrikapen desberdinak daude zera, baina gure fokua edo, EAen dagoen fokua, orain dago beste momentu baten. Eta ikusi egin dugu, bakarrik ikusi behar dugu, zer dauzkagun gaiak hemen mai gainen, eta dauzkagun mai gainen orain, alde batetik gaudela eremu baten, gaudela krisi baten, hor muga horretan. Gaudela baita ere begira zenbatatako gudak dauzkagun oso hurbilekoak. Pandemia batetatik gatozela dauzkagun, hori, hainbat, alderdi non daukagu burua beste momentu baten, orduan. Horrez egitik uste dut garrantzitsua dela ikusteraztea hor dagoela oraindik ere, pultsio hori, baina beti ere egia da dagoen testuingurua nahiko desberdina dela. Ikusiko dugu zertan gelditzen den guztia hau Pirinetako bidearen ondotik, eta gaiz aldatu behar dugu, Nafarroara begira jarriko gara, izan ere aurreko ostegunean Nafarroako parlamentuak Eliza Katolikoaren barruan egindako sexu abusuak aitortzeko legea onartu zuelako, entzungo ditugu lehenik eta behin ordezkari politikoak. Queremos paliar vuestro dolor y lo que nunca tuvo que suceder, esperemos
que nunca vuelva a suceder. Creemos que es una oportunidad para la Iglesia que, atendiendo, como he dicho, a su propio mensaje y misión, para que dé todos los pasos necesarios. Continuaremos explorando vías para que puedan ustedes obtener también esa reparación también económica que les corresponde. Los datos son exactamente 17 centros educativos, señor Iriarte, en 12 municipios, con 10 congregaciones. Y hay secuelas, hay sufrimientos, que es que eso no se borra. Ikastetxe erlijiosoetan sexu abusuak pairatu zituztenentzat aitortza eta erreparazioa morala behintzat aitortuko die lege honek, baita ere justizia lortu ezin dutenentzat, beraz aurrera pausua bada. Nola baloratzen duzu zuek? Aurrera pausua bat da, baina ezinbestekoa zena. Orduan, historian zer gauza asko gertatu egin dira, eta gauzak bere lekuan ipintzea, historia markatuko diguea nondik joan behar duen eta nozein den gure norantza. Baina ezinbestekoa da erreparazio hori nola eragiten dugun eta nola eraikitzen dugun. Barkamenaren egoera eta baita ere, edo zein ez da, bi pertsonen konflikto batean hartzen dugunean, barkamena eskatzeko da egon behar da arte bat, ez da, barkamena esateko, baina baita ere jasotzeko ez dela barkatua izango. Hori oso, eta garrantzitsua da hori kontuan hartzea zen, eta minak hor dauz. Orduan, barkamena beti eskatzen dugu, barkatu egin behar dugu edo barkatu, prozedura luzea da eta dolua oso mingarriak izan dira eta da dolu bat eta hitz egiten dugu ez dut hitz egiten pertsona, ez da? Eta baita ere, klaro, abusu sexuala jaso izan duten, ez da, ume horietan, ez bakarrik horretan, baina historikoki eta historian eta gure gizartean, egon dira, ez da, sistema batzuk min handiak eragin egiten dituztenak. Ez soilik umeentzat, baita ere emakumeoi, baita ere LGTBIQ+ kolektiboari, eta hortatik Elizak eraman behar duen, ez da? Eraman beharko lukenik ez nahi zinor esango zer egin behar duen Elizak, ez da? Baina, eta ez soilik Elizak, erlijio eta instituzio desberdinak eraman behar dituzten, ez da? Ibilbideak luzeak eta, pausuz izan behar dira. Eta nik uste dut errespetu handiarekin eta batez ere biktimei entzunta. Eta betiri errespetatuz zer behar duten eta historiak eta gizarteak zer behar dugun. Orduan, prozedura hori eramateko eta ibilbide hori eramateko, egon behar dira prest, ez da, entzuteko eta jasotzeko jaso izan behar dutena, eta egia da, historikoki markatu egin dute eta minak egin dituzte eta, bertatik posizionatzea garrantzitsua da, ez da? Eta, estrukturalki nola dagoen Eliza entolatuta, zaila da mugitzea gauzak, ez da? Baina, poliki-poliki joaten diren ibilbide hori markatzen eta entzuten eta bestelako posizionamenduak eragiten. Ni erreparazioaren gaiari helduz, eta apurtzu bat abstraktura eraman ez da gero berriro ekartzeko sexu abusuen gaira, nik uste, aitzaindariak direla bai Nafarroako lege hau, zein Euskal Autonomia Erkidegoan polizia abusuen inguruan onartu zen legea juridikoki berez, onartzen duelako, naiz eta judizialki ez izan aitortuak biktima bezala, pertsona hauek, delituak edo erasotzaileen delituak preskibatuak daudelako, nolabait ere aitortzen du badagoela beste bide bat, nolabait ere legalki eta batzorde batek aztertuta eta polizia abusuen biktima zarela egiaztatzeko, edo kasu honetan, hain zuzen ere, sexu abusuen biktima zarela Elizatik etorrita. Eta nik irakurri ditut Iriarte jaunaren adierazpenak, Navarra Sumaren legebiltzarkidearen adierazpenak, eta hark aipatzen zuen, hain zuzen ere, hau diskriminatzailea zela erlijio katolikoarentzat, zeren bakarrik aintzat hartzen dira abusu sexualak Eliza katolikoaren baitan eta ez abusu sexual guztia, baina nik uste, eta apurtzu bat estik aipatutako zeozerrekin lotuz, nolabait ere historian injustizia batzuk eman dira eta gertakari jarrai eta konstante batzuk izan dira nun eman diren injustizia itzelak. Bat izango litzateke, polizia abusuak izan zirela Euskal Autonomia Erkidegoan, esate baterako, beste adibide hori aipatzarren, eta beste bat da, eta errealitate bat da gure herrialdean, Elizak sexu abusuak izan dituela bere baitan, eta Elizaren menpe zeuden hainbat gizon, bai hezkuntza sisteman eta beste hainbat esparrutan ere, abusuak, sexu abusuak edo erasoak egin dizkietela ikasleei, Elizetara soiatzeten umei eta hainbeste pertsonei, ez da, orduan, honelako erreparazioak berriro ekartza funtsezkoa da, ez aipatu bezala, nahitaezkoa da, minimoa da. Baina nik uste bide juridiko oso interesgarri bat dela, berez aintzindaria dalako gure herrian, ez da? Hori eman zen Euskal Autonomia Erkidegoan gai horrekin, eta orain ematen ari da,
Nafarroan beste gai honekin, ez da sexu abusuen gaiarekin. Orduan nik uste bide polita ireki dezakegula juridikoki berriro preskribapenaren aitzaki hori betirako nolabait ere leku aldatzeko. Judizialki ez dute lortuko haien erreparazioa, ez da kondenarik, baina gutxienez izango dute herriaren, gu guztion eta instituzioen eta erakundeen aitormena. Oie, zu biktima zara, zurea jasan duzu, eta ez da zure gauza bakarrik izan. Kontestu baten eman da, hainbat eta hainbat pertsonek hori sufritu dute zurekin, eta nik uste hori funtsezkoa dela. Garrantzi berezia hartzen du ez, nolabait aipatu duzu preskripzioaren gaia eta horrekin oso lotuta gizarteak berak gaiarekiko zuen tabua, ez? Eta umeek hitz egiteko zuten ezintasuna edo hitz egiterakoan ez direla ulertuak izan, ez direla sinetziak izan, ez? Eta horrekin lotuta behintzat aitorpen honek pizka bat balantza orekatzen du. Eta nik aldarrikapen bat egingo nuke honekin lotuta, eta justo Nafarroari begira eskolai programa. Zein garrantzitsua den, adibidez, sexu abusak detektatzeko, zer egin behar dugu, alde batetik sexu abusuei buruz hitz egitea, zer den sexu afektibo bat izatea, nolakoak diren, zer diren gure afektuak, zer den gure sexua, nola lantzen dugun, eta hortarako, eta eskolai programa bizi izan duen, oztopoak ezinbestekoak dira, berriro ekartzea horrelako programak, horri buruz hitz egitea, eta bai, erreparazioa garrantzitsua da, izena ipintzea, baina hori detektatzeko ezinbestekoa da bestelako estrategiak eta programak eta eramatea, eta Nafarroari begira konkretuki zeukaten programa oso berezi bat, non oztopo oso agalanteak izan ditut, eta konkretuki alderdi batzuen aldetik, eta bereziki eta beste aldetik Elizaren partetik baita ere. Eta orduan, nahi baldin badegu, erreparazio sistema eta aitorpen horiek eragitea ezinbestekoa bai instituzioak eta baita bestelako instituzioak, ez publikoak direnak, parte hartzea horrelako programetan eta bultzatzea horrelako programazioan. Eta da, ibilbide bakarra, poliki-poliki, bestelako bai errekuperaziorako, baina baita ere detekziorako eta prebentziorako. Eta, bai, esan... Ez, aipatzarren bakarrik Maria Solana sailburu oiak UNESCO saria erabazi zuela programa horrengatik hainbeste jasarpen eta testu iraingarri jasosten eta benetan txarto pasa zuela eta gero etorri behar izan zen UNESCO bera saritzeko bere programatik eta gero alderdi batzuek aldatu zuten haien eskolaerekiko pertzepzio hori, baina benetan hori estopo izugarri jaso dituela eta politizatu izan dela funtsezkoa, ezik eta funtsezkoa den programa hori, hain zuzen ere, bai. Amaitzeko ere gaurkoan oroitu behar dugu, Nagore Lafarge, San Ferminen atarian gaurkoan izan ere Iruñean bertan bere burua oroituko dutelako sexu abusuak eta sexu irainak eta indarkeria matxista oroare arboiatuko dutela beste behin gogoratuko dugu Nagore Lafarge 20 urte besterik ez zituela 2008ko San Ferminetan Jose Diego Illanes izeneko gizon batek eragile zuenean, baita ere honi jarritako zigorrak edo ebazpenak zerezan handia eman zuela, baina badela harimutur bat San Ferminekin oso lotuta dagoena eta urtero behintzat bere izena gogorarazteko balio duena eta indarkeria matxistaren aurka jartuteko ere ez, ikusita ez, jai handi hauek hasiko direla bi egun barru ere, eta zenolako errekuspenak ere egon daitezkeen ez, indarkeria matxistarekin lotuta. Erantzun publikoa, ez da, gai honekiko, da gauza bat, ez da, honekin lan egiten duguna, eramaten ari garena, alde batetik zalantza eta duda askorekin, eta hori ezinbestekoa esateaz, eta azken finean, indarkeri matxistak jaso izan duen emakume bakoitzak oso desberdina da bere egoera, bere familia eta ematen dena, ezta? Eta konkretuki ia da uste dut garrantzitsua den eta baita ere lehen aipatzen dugun zer den errekuperazioa eta da zen nola eraiki, ez da, historikoki eta gizartea mailan nola eraiki bestelako errelatuak, nola eraiki bestelako errekuperazioak eta memoriarekin lotuta zer egin, ez da? Alde batetik adibidez neska honen izena eta bizena badekigu, adibidez San Ferminekoa
orain dela gutxi gertatu egin zen 2018 ustan izan zana, ez dugu ez da jakin bere izena, baina beti ere hor memorian dekogu, ez da, zer gertatu egin zen baita ere, ez da, egoera horrekin, eta hortatik nola eramaten ditugun erantzun publikoa oso garrantzitsua da, nola parte hartu adibidez familia parte hartuko duen ala ez, nola eraiki errelatua historikoki, baina bai egia dela, Nagorera Faye eta San Fermineko 2018ko neska, ez da, abusu sexual multiple jaso izan zuen neskak, baita ere ezinbestekoa da gogoratzea eta errebindikazioa eta subertzioa egitea baita ere kaleetan. Hori da uste dut garrantzitsuena eta simbolikeko gauzak egin. Mezu horrekin, amaiara emango diogu gaurko solasaldiari, eskerrik asko, beste behin gurean izateagatik Ramon Varela eta Esti Linares, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidaren eskutik ondo izan.